esan beharra dago hasiera batean, 300 bat partaide apuntatuak zeudela, baina abuztutik ona 400era igo garela, beraz ikaragarrizko arrakasta izango duen ekitaldi bat izango da. Kirol turismoan sar daitekela ekitaldi guzti hau, kirola dudarik gabe eta gure udalerriari bultzada handi bat emango diona. Bestetik, proba honek albatetik udalaren babes osoa dauka, baina baita ere nola ez Getxo kirolarena ere bai. Zirkuitua diseinatzeko bildu ginenean, geure buruari galdetu genian, ezta? Eta non bukatu behar dugu gure lasterketa benetan berezia izan dadin. Eta erantzuna argi zegoen. Gure artean begiratu ginen eta Portu Zaharra zen erantzuna. Aurten protagonista izatea nahi dugu eta inoiz ikusi den helmugarik onena eta politxena egin nahi dugu. Honek erronka izugarria da guretzat antolakuntza mailan eta hilabete asko daramatzagu lan irailaren 28a guztiontzat hastezina izan dadin.